Hola, zer dagoeno, konpanitxoak garri ditu, poltsak. Aupa, oletzero, eskarrik asko! Kaixo, Lentzero, non? Hola, xeri mantia. Hauek oso ederki kantatzen dute. Eizu kantagez. Hemen tokia dugu. Torri ganutz. Hemen tokia handia dago. Beratekoak ez genditu gabe, torri horru. Torri nahia, Zahar hemen. Aizu baina, ez daituzte genditu atean. Torri horrela, ez arrut. Venga, hauki. Ikatza egiten dut, eta ardiak zaintzen ditut, eta han txori asko dago, eta basurdeak ez bai, eta batzuek etorri ni bizitatzera, esan amari eta aitari adarrara joateko. Esan amari eta aitari. Beste asko aukizu dezu. Ez dut aurkitu, eta gaixo dago nire askoa eta etxean utzi dut, sendatzen. Askoak ere gaixotu egiten dira eta etxean dago, eman diot belarra eta pentsua eta ura eta eman diot eta antxe dago. Sumendio bezalakoa, baina txondorra du izena. Eta gero zu ematen diot, egoten da, kea botatzen.